Arratsaldeon ikusleok eta ongi etorri Euskal Citira. Gaurkoan hemen bi gonbidatu nafar eta euskaldun izango ditugu, baina gaurko gonbidatuak ez dira gonbidatu arruntak izango. Izan ere, Nafarroan ospatzen diren bi jaialdi handiren inguruan hitz egingo digute. Irrikitan zaudetela gure gaurko gonbidatuak ezagutzeko? Goazen saioa hastera. Ditugu gure gaurko gonbidatua, gaur gainera Nafarroan oso garrantzitsua diren bi jaialditako ordezkaria ditugu hemen, baina igual hobeto zuek hasten bazarete zuen burua aurkezten, zurekin hasiko naiz igual, kontatu iguzu, nondi zatoz, nortzara? Ni Eneika naiz, eta Altsasutik nator, eta orain egokitu zaite Inigo Aritza ikastolako lehendakari izatea, eta oinez antolaketan ere lehendakari lanetan. Ardura dezente imaginatzen dut izango dituzula ordu. Alde batetik lan polita, baina bestetik ardurak ere bai. Bai, ardurak badira, baina gustora egiten den lan bada. Eta pauso badoa guztia aurrera eta egun handia hurbiltzen ari da. Hori da. Oso ongi. Eta ea zure solaskidean orden gaurkoan? Nor zaitugu? Ni Aitor Agirrezabal naiz, Atortxurrokeko kideetako bat, antolatzaileetako bat, eta horretan gabiltza azken urtetan. Eta nongoa zaitugu? Ni Iruña eta Iriberri tartekoa, hor nabil alde batetik bestera. Eta lanbidez? Lanbidez kazetaria, gara naizen lanean, urte batzuk ere, eta horretan biak uztartu zibiltzen gara. Ikusten dut asko duzuela orduan gaur hemen hitz egiteko, amankomunean ere pentsatzen dut gauzak izango dituzuela, eta gu irrikitan gaude bai Atortxurrok eta bai Nafarroa oinez jaialdien inguruan gehiago jakiteko. Eta orduan bakarrik utziko zaituztet, solasaldiarekin hasteko, eta gero itzuliko naiz zer moduzu azten ikustera, bale? Venga, gerarte. Atortxurroken ez dugu pinadun pizzarik onartzen. Aitor, Iriberri, 29. Kazetaria, euskaldun zaharra. Etxean, bikotearekin, familiarekin baita ere, lanean baita ere. Etxean hitz egiten ez duten bakarrak gurasoak dira, eta haiekin gustatuko litzaidak. Zukaz. Ez esango nuke. Kaixo? Bai, ongi hementxe, kafetxo bat hartzeko asmotan edo. Non izatoz, zu, Aitor? Ni Atortxurrok jaialdetik bakizu duela ia 20 urte. Kaixo, ez du aspaldiko kontua. 1989an sortu zen jaialdea, orduan ez nengoen antolatzen oraindik. Eta ordutik ja 22, urten 22. Edizioa antolatuko dugu, euskal preso, politiko, ieslari eta deportatuen eskubideen alde, eta batez ere haien senidei eta gertukoi babesa eta babes ekonomiko bat ere agertzeko. Eta hortik nator, badira 6 urte edo, bertan abiela, lehen joaten nintzen parrandan eta egiten nuen nire txandatxoa, eta azkeneko 6 urtetan antolaketa lanetan murren. Zer bat urte dituzu, gaztea zara, ez? Gaztea hasi zinen, no? 29 urte ditut, 23 urterekin hasi nintzen parte hartzen bene-benetan antolaketan, bai. Eta zu? Niri dagokit nik 45 ditut, eta lehendakari naiz, Inigo Aritza ikastolan, ama naiz, bi alaba ditut, eta, guraso kooperatiba bat gara, eta hala suertatu zen 4 urte daramatzaia lehendakaritzan, eta oineza ere, aspaldi eskatua geneukan, pixkat gero aurrera kontatuko izkizu zeintzu diren gure proiektuak,
Baina, bueno, pues hala egokitu zaigu, hor lehendakaritzan egotea eta oinezarekin, bueno, pues ez dakit, lankargara ez nuke esango, ze, bueno, asko ikasten da ere, baina, bueno, lan gehiagorekin, ez? Bada ikastola eta gero oineza, ez? Eta hor lehendakariak bietan egon beharra, ez? Bizkat norabidea. Eta suposatu dut ja azken txampan, ez? Egongo zaretela? Azken txampan, ja ate joka eta bai, da dena prest. Bueno, dena prest baduzuen, nahiko ongi. Gero bakizu hor suertatzen direla, zuk badakizu, ez? Normalean, azken txampan izaten da dena prest inoiz ez dagoenean. Hori da. Baina, ongi da, esatu baduzu dena prest dagoela. Bai, nik esango nuke baietz, hala esaten du jendeak. Hori zuk sinistu baduzu, denborari daukagu, azkenan abenduaren 29 izango da. Aurtengo edizio, orduan guk bi hilabeteko tartea daukagu oraindik lanerako, beraz. Bagaude murgilduta lanean, baina, bueno, oraingoz suposatutzek baino lasaitasun puntu pixka bat egin, ez? Zuek dena den formatu ezberdinak ere izaten dituzue, ez? Esan nahi dut horre sakanan... Bai, hori... Iaz egon zen... Makro... Ez dakit nola ditu ere, kontzertu... Jaialdi... Hori oso berezia izan zen 20. edizioa zen, azkenean guk beti esatugu ez garela jaialdi soil bat, ez? Azkenean lehen aipatu ditugun helburu batzuk ditugu, eta helburu beste jaialdekin konparatuz, helburu ezberdinak izatez aparte ere, gure altxorra ere beste bat da, azkenean jendea da, auzolana da, eta uste genuen 20. edizio horretan zerbait berezia egin behar zela, bai helburuengatik, bai gure jendearengatik. Ikusten genuen zela momentu bat, eta oraindik ere bada momentu bat, presoen gaia konpontzeko, eta herriak ere behar zuen indartze prozesu bat, edo, ez? Eta gure txikitasunean, edo gure alorretik behintzat uste dut lortu genuela, batez ere gazteriak, baino Euskal Herriko jende asko gogoan izango duen zerbait antolatzea. Hori guk beti esaten dugu, hori izan zen kristona, izan zen izugarria, niretzako seguraski bizitza guztian bizi izan duan esperientziarik heaviena izan zen, bai lan aldetik, bai egun horietan bizi izan genituen emozio guztiengatik, baina honek aurrera jarraitzen du. Guretzako tamalez, ezin gara horretan geratu eta lehen jarraitu behar dago. Ez dakit azkenean zuek Nafarroa Oinezen ere espiritua pixkat ez den bera azkenean, ez? Pizzarik ez gustoko. Enei da. Altsasu. 55. Komertziala eta irrati esatari batzuetan. Zarra. Etxean alabekin, ama ere euskaldun zarra, eta gero nire ingurunean nahiko euskalduna da, lanean ere bai, alduan gehienekin. Bikotearekin, erdalduna delako. Zukaz. Bat gehiago, etxarrian azkoa. Gaur egunez, baina, bueno, nik euneko portzentai handi batean bizi naiz, alegintzen naiz bizitzen. Nafarroa Oinez euskararen aldeko jai bat da, baina perfektua litzake jai hori beharrez izatea, ez? Hori da, bai, euskararen aldekoa da, gero ere, hemen Nafarroan bizi dugun euskararekiko egoera ere, askok ere esate dute hobetu egin dela, eta agian kanpotik ere gauzak beste modu batez ere ikusten dira, baina horre helburua ere ekonomikoa izaten da gurean ere, ez? Gu kontzertatuak gara, ikastolak, eta azkenean kontzertu, Nafarro Gobernuak ematen dizkigun kontzertu horiekin ezin dugu, ez? Guztia eman, eta hor gurasoak ere ez gure aportazioa ere egiten dugu, alegina, baina halako proiektu erraldoiak daudenean ez ikastoletan, eta gure kasua hori da, ez? Eraikinak 50 urte inguru ditu, eta ez dira bakarrik pitzadurak, eta ez dira proiektu potolo batean sartu beharra dago, eta hor... Beraz asmoa da eraikina berritzea? Bai, eraikina berritzea, bere osotasunean ezingo dugu, dirutza delako, eta
baina bai, egin batean, alik eta obrarik txukunena egitea, ez, bai, batez ere hori da, bai, gero, badakizu, Nafarroa Oinezekin ere proiektu pedagogikoak eta beste ere zabaltzeko aprobetxatzen ditugu, eta bueno, hori, kartel bat ere izango da, eta baina, bueno, bai, funtsean, xoxa. Hori da, azken helburua, ez, gure kasuan bezala, azkenean, beti daukazu, ez dakit. Bai, da, aldarrikapena, baina, ez, oinarrian ere hori dago, ez, helburuen artean ere hori dago. Eta nik uste gaina garbi esan beharra dagoela, azkenean guk antolatzen dugu arazo bat dagoelako. Nik elkartasunez eta gustora egiten dudan lan bat da, baina hemen ez gaude hobiagatik. Bai, ez gaude kafe bat hartzen bezala, ez? Hori da, ez gaude hobiagatik. Euskararekin ere badugu beti daukagu lanketa berezi bat, ez? Azkenean Atortxurroken helburu nagusien artean ez dago dugu euskara kokatzen. Beste helburu nagusi batzuk ditugulako, baina horri biltzen gara beti lanean, ez? Eta ez da erreza, azkenean guretzako beti taldeak igo behar dira eszenatokira, jendea erakarri behar duten taldeak igo behar dituzu eszenatokira, eta saiatzen gara beti urtero talde kopuru nagusi bat behintzat euskalduna izatea, euskaraz abesten duena, baina eskaintza ere gero eta zabalagoa da, bai taldeen aldetik eta baita jaialdien aldetik, orduan gero eta kompetentzia handiago ere baduzu eta askotan ez da erreza, baina bueno, saiatzen gara urtero eta nik uste egin batean ere lortzen dugula Atortxurrok ez dakit euskalgune bat edo izatea, niretzako oso gauza garrantzitsua dela, azkenean aisialdia eta ere pixkat euskararekin lotzea nik beti gogoratzen dut txikitan eta kasi euskara lotzen duen ikastolarekin eta egin beharrekin eta gauza serioekin. Eta hortik ateratzen nintzen futbol taldera, ateratzen nintzen plazara eta jokuak edo jolastea beti gazteleratzen. Eta uste dut ere alde horretatik guk oso publiko gaztea daukagu, 16 urte, 18 urte, 25 urte arte bitarte horretan. Eta saiatzen gara aisialdigun euskaldun bat sortzen gure modura. Bai, guk hor helburua ere hori dugu, ez? Eta, bueno, urte asko dira, Nafarroa Oinez antolatzen, ikastolen sorrera ere, aspaldidanikoa, eta egia da horretan nik uste dut, ez, eraginda eta urtez urte, nik uste dut pausu txikiak ere ikusten ditugula, ez? Herrian, ez dakit hiriburuan agian, ez zer zailagoa detektatzeko, baina, bueno... Antzematen dut, batez ere alde zaharrean eta jende gaztea gehiago dagoen tokietan, nik uste euskararen erabilera gero eta handiagoa dela, eta hori nik uste kriston garaipena dela, gutxinaka lortu behar dena, eta hor bere garaian frankismoan eta kriston txikizia gintzuten, Nafarroan euskararekin ere, eta asko kostako da hori errekuperatzea, baina nik uste azken urteetan nik nabaritu dut alde zaharretik itzagora eta ondoko kuadriak euskaraz egiten duela, tabernetan, tabernariek, beraiek ere, eta hori ez dakit zein puntutaraino den erreala, ez? Lehen erantzun dugu galdera batia posible den euskaraz bizitzea gure herrian, baina bueno, nik uste oso prozesu luzea izango dela, baina bidan gaudela. Mendia. Roka gehien bat, baina pixkat denetarik. Ez, zoritxarrez ez. Bai? Las cenizas del califato. Azken filma. Seriak ikusten ditut gehien bat, egia esan azken filma ez dut gogoratzen. Txirrindularitza. Asko. Azken bidaia, Pirineoetan, mendia eta bizikleta uztartuz. Bai, ni gogoan dut, ez, txikitan, ni ikastola bereko ikaslea naiz ere, eta gogoan dut guk oso erdalduna ginen. Behin, ez dakit zen mailatan, 9 urte genituela edo, eraman gintuzten Gipuzkoara, alako 15 aldi bat, baina ikasturtea zela, Ea txipaldatzen genuen, Azpeitia aldera eraman gintuzten, ea kutsatzen ginen euskararekin,
eta, ez oso giro erdalduna zegoen, baina bitxia da askotan, eta nik jendeari ere esaten diot, ez ni jaio naiz hor, ama euskaldun zarra, baina giroa pixkat hori erdalduna, klasean, ikastolan bertan, herrian, eta gero non bukatu dudan, ez? Eta askotan hausnarketa hori egiten dudan, esaten jo, bada zerbait hor, ez? Nik ez ikastola den, badakit etxetik ere, baina ikastolak ere hortan eragin dit, ez? Eta, halako batean, ez dakit 18-20 urte betetzerakoan, hala piztu zeitzaidan, ez? Karrera ere ikasketak euskaraz, aekan irakasle, eta pixkat, ez, iraultza hori, eta ni bezala jende askok ere, ez? Orduan, bada aldaketa bat, bada gure seme-alabekin ere euskaraz aritzen gara, eta hori dela ere urrengo pausoa, ez? Ni adibidez, aitona amonek bai euskaraz egiten zuten, gero gurasoek ez zuten egiten, orain biak dabiltza ikasten, baina gero guk berriro ere berreskuratu dugu, orduan ni uste urrengo pausa hori dela, ez? Guk gero gure seme-alabei eta jende gaztek orain bere seme-alabei euskaraz egiten badia, lehen esaten nuen bezala, ez? Aisialdi guneak sortze ditugula, Nafarroinez, Atortxurroken, halako tokietan, etxea baino gune garrantzitsu hori segurazki ez dago. Eta hortik hasten baldin bazara euskaraz, eta hori da nik uste pixkat guztiok egin behar duguna, ez? Etxetik hasi eta euskal gune horiek sortzitugu eta nik uste gutxinaka. Badugu lana, lana dugu, eta gutxine horiek ere, ari gara ez pixkanaka estaltzen edo kubritzen ere. Baina zer ginateke herri honetan lanik gabe. Hori da, ez da, espertuko ginateke, nik askotan betxaten dut ere, kargu honetatik zuk esan duzu jarraituko duzula, nik jarraituko du, baina beste modu batean ere, eta askotan esaten dut, hainbeste denbora hartzen dizu horrek ere, ez? Zer egin gero, opatuko dugu, ez? Zer egin gero, ez? Ordu horiek nire utxuneak, ez? Topatuko dugu. Herri honetan mila lan daude, eta topatuko genuke beste toki bat, baina uste dut zoritxarrez, batari ezinbesteari oraindik ere lana geratzen zaigula aurretik, eta, nik esan dut, gu oraingoz hor jarraituko dugu, ez dakit, eta esatu dituzen bezala, eta guk helburu batzu ditu, baina euskerari ere gero eta garrantzi gehiago ematen, eta beste gai batzuei ere azken urteetan ere landu izan direnak edo, azken eraso matxisten aurkako lanketa, jaialdian ere ekologismoa gero eta gehiago lantzen ari gara, azkenean mila borroka daudela herri honetan eta olako jaialdi baten guztiak barne bildu behar ditugu zoritxarrez edo zorionez, ez dakit, baina horretan gabiltza, gutxinaka, eta nik bete diot, azkenean gazte jendearen inguruan eta Atortxurrok jaialdi bat da, oso ezaguna, baina gune txiki bat da. Ez dugu ere hori ahaztu behar, baina hori da garrantzitsuena. Ni hori lehen aipatu duzu ez, Atortxurroko zerbait oso handia izan zen, eta bertan egin genuen hitzaldi bat, auzolanaren bitartez Euskal Herrian euskal preso politikoen alde egiten ziren hainbat ekimenekin, ez? Egon ziren Lasterbidean, egon ziren Oiartzungo bertso txapelketakoak, eta egon ziren halako beste batzuk, ez? Eta pixkat hor aldea zegoen, ez? Antzegoen jendeak atortxun zegoen, eta atortxu asko ezagutzen zuen, gero beste batzuk ez ziren nahi beste ezagutzen, baina azkenean garrantzitsua dena eragitea dela, eta nik esaten, Atortxurrok hasi zen 1989an frontoi batean kontzertu txiki bat bezala. Oso handi bihurtu da, baina garrantzitsuna da hori bakoitzak alde nenean, zuk zure herrian afari bat prestatzea, bertso saio bat, guneak sortzea eta ez. Hori da, eta txikitik bakoitzak zer jartzen badu, hola eragiten azkenean, handiagoa edo txikiagoa, hori, gero emaitza ezberdina da, baina... Guri ere guk horrelako bilakaera bat izan genuen, kasualitatez ere lehenengo Nafarroineza ere altsasun sortu zen, 1981 eta hura oso goza xumea izan zen, beko basoan, eta etxarrita altsasuko gurasoek antolatuta, txiki bat eta zertan bilakatu den, ez? Nik egia esan ikasle nintzela bizi izan nuen ura, gero ama eta pixkat kanpotik ere, lau gauzetan laguntzen, eta orain ja barrutik zer nolako bilakaera, zenba batzorde, zenba jendez, aipatu zu auzolana ere bai, ez?
izango litzateke ez, jende hori gabe, bueno, gogoratzen du. Mendia. 45 urtetan aldaketa asko izan ditut, eta, bueno, erroke gogorraietatik, igual orain lasai hauetara. Baina, bueno, gustatzen zait ere, 80. hamarkadako musika entzutea. Ez? Bai, alduanean, bai. Ibon Martinen La jaula de sal edo de la sal edo hori. Filma... Azkena ez da izango, baina, bueno, pixkat, hola, gustatu zitzaidana, elatiko. Azken urteetan ez, bueno, paseatzera noa, kirola bada. Bai, alduanetan bai. Kadizen. Nik jaso ikastolan ikasi nuen, eta bertan oinez antolatu zenen, gurasoak ibili ziren buru belarri ere antolatzen, eta izan zen, nik uste igual nire lehendabiziko txip aldaketa edo ez, ikusi nuen kasi urte batean zehar, gurasoak beste gauza batera zeudela. Ez zeuden zainketan, ez? Ni ohituta nengoen Nafarroinezera joatera, baina joaten nintzen, eta han ja dena presteagoen, dena joaten nintzen, eta ez nuen planteatzen zehazki zer lan suposatzen zuen olako zerbait antolatzeak. Eta uste dut hori izan zela nire lehendabiziko txipaldaketa ikustea gurasoak astelehenetik ostiralera, egunero, goizean lan, eta arratsaldean bilera batera, ez dakitze antolatzera, ez dakit norekin hitz egitera, eta azkenean hilabete eta hilabetetako lana suposatzen duela. Urtea, nik esango nuke urtea, hor lekukoa pasatzen da, eta ematen du urte bat dela, urte bat pixkat gehiago ere bada, baina, nahiko orain dana, nahiko antolatua dago, bideratua, lekuko aldaketan ere batzuek besteekin elkartzen gara, trukaketa dago, bai, hor dago. Ez dakit, zuek zenbateko denborarekin aritzen zaret, urtebetekoarekin ere bai? Ez, hori 20an bai, baina normalean saiatzen gara abenduan izaten da, eta urteko lehendabiziko hilabeteak lasai hartzen, eta gero udaberri aldera hasten gara zer egiten, eta batez ere abuztutik aurrera hasten da gure benetako lan serioagoa. Baina taldeak eta diote orain ez, gu ere hortan aritu garelako ez, jaialdi batzordekoak, eta denbora behar da, ez hau taldeekin hitz egin, esan edut atzean antolaketa hori badago, baina aurretiko prestaketa hori ere. Badago lantalde bat, bere lana dena musika taldeekin hitz egitea, eta azkenean kartela egitea. Eta horiek igual urte bete lehenago, edo zer itxi behar dute, eta lehen komentatzen ez, gero eta jaialdi gehiago daudela, kompetentzia gero eta handiagoa da, eta horrek ere suposatzen dizu zure lana aurreratu egin behar duzula. Orduan, ari gara guk beti esaten dugu ez dugula hurrengo antolatu nahi, eta gure asmoa ez dela hurrengo antolatzea. Baina bat bukatuta bestean bat baino gehiago dago hurrengoan pentsatu beharrean, eta hori gero lantalde asko gaude, egia esan hori gero... Batzordeka, lantaldeka antolatzen zaretu. Bere komunikazio lantaldea, badago barra arduratzen den lantaldea, segurtasuna lantzen duen lantaldea, eraso matxisten. Bai, gure antzeko prozedura ingurunea, eta azkenean hori da, gure altxorra azkenean, eta gero atertxu gero eta handiagoa dela ere, eta gero eta jende gehiago, gazteagoa ere, sartzen ari dela lanera, azkenean beti dirudi betikoak daudela lanean, eta gazteak parrandan daudela, eta esan beharra dukagu jende gazte gero eta gehiago sartzen ari dela, eta hori niretzako oso miresgarria da. Eta hor ari gara, ez dakit zuek nola egiten duzen hori, azkenean urtez urte aldatzen den zerbait, lekuko hori pasatzea ere ez da errezaz, guk azkenean aurreko urteko lana ere buruan daukagu denok, Nafarroa oinezen ikastola aldatzen da. Ikastola aldatzen da, egia da Nafarroan ikastola gutxi, 15 garela, eta errepikatzen dela. Ez guri egokitu zitzaigun azkena izan zen 2005,
Eta egia da, oraindik ere guraso batzuk, ez, hartan parte hartu zuten batzuk, oraindik badaudela, ez, eta hori ere eskertzekoa da, ez, Esperientzia. egia da, bai, esperientzia, egia da, haiek ere harrituta daudela, ez, urte hauetan nola aldatu den, ez, lan egiteko modua, eta baina bai, esperientzia horrek ere balio du, eta gero, esan dizuana, egiten dira alako topaketa batzuk, memoriak, txostenak idazten dira, etxeko lanak ditugu, jaso behar dira denak txostenetan, eta egia baliagarriak direla, ez? Trukaketa hori, gero bakoitzak bere modura egiten du, bakoitzak ezberdinak gara ere guztiak, eta bueno, hori ere jartzen diogu, ez? Bakoitzak bere alea hobetu daitekena, edo mantendu, edo baztertu, ez? Baina, bai, komunikazio ona dugu eta baliagarria da, bai, pero bai, aurrekariak ditugu, dena zenbakietan, modutan, eta antolaketan ere bai, mila buelta eman daitezke, baina bai, koordinazio aldetik, bai, moldatzen gara. Niretzat hori, bada meritua ere, azkenean. Bai. Pizza pinarekin ala pina gabe. Ez? Zer falta zaio? Deus ez. Iria esango dut, herria egun biztan lehituelako orduan. Zer aukeratuko nuke, Iruñan, alde zarra eta pintxoak eta giroa. Edozein arratsaldetako giroa. Nire jaioterria, Iriberri. Deus ez eta inorrez. Bekaturik bat ere ez, dena ongi dago. Egiten dena ongi dago. Etxera begiratuko dut, atortxurroken eta alakoetan, Nafarroa Oinezen eta alako jaialdietan modu voluntarioan aritzen den edonorren lana miresten dut pila bat. Ni atortxun, esan dut jende gaztega badagoela, baina ere lehendabiziko atortxutik egonen da, ez? Bertan dagoen baten bat, eta esan horien esperientzia ezinbestekoa ere bada. Iristen dira batez ere azkeneko egunak eta igual zurduriago zaude, hauek badute ja dena buruan, eta zuk ikustu duzu, jode, horrendi falta da pila bat, baina jende horrek ere lasaitzen zaitu, laguntzen du, azkenean buruan dauka zer egin. Bai, segurtasuna ematen dizut ere bai, ez, gurean berdin, ez, hor dituzu referentzia puntu horiek eta, bueno, haiek esaten dizkizutenak, eta aholkuak, eta beste, onak dira, eta hori, ziurtasuna ere, ez, gauzak ongi aterako direla, ez, bada... Zer da gehien kostatzen dena, antolatzeko? Gehien kostatzen dena? Nafarroa Oinez batean. Ez dakit, nik uste dut, nola baite... Hombre, agian talde lana egin behar da, orduan denak ez gara berdin, asko gaude, iraunkorrean elkartzen gara 18 bat, hori guztia eramatea 18 lagunen laltande bat iraunkor batean erabakiak hartu behar direnean, eta nik uste dut hor, harremanean, elkar ezagutzen dugu, baina ikastolako atera seme-alabak eramaten ditugulako, eta lau asanblada, eta gero juntan ere urte batzuk pasatzen ditugulako, baina agian ez zaitut ezagutzen, bakarrik hori. Aurra eramateaz, eta ez dakit nola ingo dan lan zurekin, nolakoa zaren, nola ez, egia da, helburua hor dugula, eta denok alik eta hobekin eta moldatu beharra dugula, ez? Baina hor, pixkat talde egitea, ez? Talde egitea nik uste dut oso garrantzitsua dela, ez? Eta, badira gora bera batzuk, badira tensio guneak, eta, hori guztia pixkate, ongi eraman, nik uste dut hor dagoela gakoa, ez? Talde lan hori kohesioa balima dago, nik uste dut denak, talde hori lanak koordinatzea hori da, izan daiteke klabea. Hori izan daiteke, ze gero nik uste dut bakoitzak bere ardurak ditugu, ez? Batzordeka antolatuta eta hori pixkanaka badoa, ez? Bakoitzak jakingo du berean zer daukan ere, baina... Konfiantza oso garrantzitsua. Hori da, baina nik uste dut hori, ez? Gustora egotea lan taldean, eta importantea guk ere hemen nik uste dugu afariak egitea, kafera biltzea, alakoak beharrezko biltzea. Hori beti esan dugu, ez? Azkenean... Amaiketakoak, gozatea. Azten gara lanean, eta gerturatzen doa tortxo, eta ikusi duzu aurrekoa
pila batetan, baina beti mahai baten inguruan, lanean... Bai, paperak, ordenagailuak, ez? Bilera eta gero zeo zerra faltzea, edo beste egun batean bazkari baterako edo faldiretan. Hori garrantzitsua da, Bai. Hori, lantzen dugu ere, saiatzen gara pixka bat, normalean jaialdia pasata ez dugu elkar ikusi nahi, hori ere egia da, hartzen dugu... Esan kontatuko dizut. Hartzen dugu atxeden pertsonala eta beste pertsonekin ere, tarte pixka bat, azkenean izaten direlako oso hilabete intentsoak eta baino gero saiatzen gara beti ere ez bakarrik zure lantaldekoak, baizik eta gainontzeko lantaldekoekin, bazkari bat egiten, jaiegun bat antolatzen guretzako, azkenean, pixkat hori, ez? Azkenean beti ikusten dugulako elkar tentsio momentutan, eta azkenean bileretan egoten dira ikamikak, egoten dira eztabaidak, eta hona dela ere, askotan ere horretatik asko ikasten da, ez? Eta gero, pixkat, garagardo batekin edo dena asko zerrezago ikusten da. Guri jaialdian tokatzen zaigu garagardoik ez hartzea, besteik hartzen dute, guk jaialdia pasata hartzen dugu gure. Kontzertua leku berean? Aurten bai, Atarrabiara itzuli ginen, hogeiak enduta, lakuntzan eta eskerrak oraindik eman behar dizkigu lakuntzako herriari eta sakanari orokorrean egintzuela, baina ez dakit zurtetatik izango zen atortxua mairu, malau Atarrabian hasi ginen eta ordutik lekua oso ongi dago, egia esan ere laguntzen du toki berean egitea, azkenean muntaia badakizu, planoak kontrolatzen duzu eta horrek ere laguntzen du eta funtzionatzen du. Iruñetik bilabesak badituzu kasi ateraino, gune batean non ere bizilagunak ez dituzun asko molestatzen, azkenean karpa batean zaude eta jaialdia goizeko 6:30 luzatzen da eta zarata da. Baina egia esan ez dugu inoiz bizilagunekin inongo arazorik izan, beti ere tratua oso nahi zen da, haiek ulertzen dute badela urtean larun bat eta guzti horrek eramaten gaitu pentsatu dugu ere, eta guk beti lehen esaten dizuen alde batetik eskemak eta buruan ditugula eta horrek erresten da, eta urtero saiatzen gara zerbait berri antolatzen eta espazio horretan zeo zer berria egiten, baina oraingoz aldaketak gutxinaka doaz eta oraingoz Atarrabian geratuko gara eta... Asko, ez dakit, orain WhatsAppean modan dago, estado horietan, baina orain buruz, agian gaurkoa. Nik uste zaiola zer falta, 7.000 biztale ditu eta, denetari gaula esan genezake. Basora. Beko basora edo Urbasaldera edo, mendira. Sakanako edo zein, txikiagoa den beste den bat. Agian mendi puxka bat. Ez dut uste. Euskal munduan nik uste dut denak garela edo direla, miresgarriak, orduan badira, izen nola esanguratsuak, baina miletik isilean dagoenetik esanguratsuak diren guztietara, ez? Guk horretan ere ezberdintasuna dugu, urtetik urtera, herri ezberdina, egia da baituzula referentzia batzu, baina aurten justu kaixo honetan 2005an Olasti eta Ziordialdean ospatu zen, orain Altsasura dakarkigu, dena da, lur sailak, jabekin hitz egin, dauden 1000 eskatzen dizkizuten 1000 baimenak, hori da ez. Eta, adibidez hori ere, zuk buruan duzu zerbait ez, eta Altsasuk badu, kriston larreak ditu, kriston leukoa dauka, jartzen zara planoetan eta batek esadizu ez, hemendik nondik aterako gara, hemendik nondik autobusak nun, pinpa. Eta lusai batek utxe egiten dizu eta... Hori da, negoziaketak eta horrek ere, lana ematen du, eta hori da, pixkat ere ezberdina dena ez. Urte guztiko lana, horrek suposatzen du urte guztiko lana. Bai.
lakuntzan antolatu genuenean, zela aldatu, azkenean. Bai, hor gabiltza, bilera batera hola dator, eta hurrengoan, hau hemen, eta nik uste dut hori bukaera arte, egonen dela, eta bezpera arte. Bertan ikusi arte, eta jendean ondik doan, eta dena ongi doan, edo ez. Ez duzula esango hau zen ideiarik honen, azkenean apostuak dira, eta alde horretatik, hori, igual atortxo gehian lan gehiago bantziguna hori izan zen. Bai, aurretiko lan hori eta... Normalean ez daukagu lan hori, baina kasu horretan izan genuen eta lursaila kudeatzen, jendean ondik bideratu, azkenan, izan duzuna lursailak. Segurtasun planak, ez hor mila historia haude kontuan hartu behar direnak, eta ez. Eta hainbeste jende kudeatu behar duzu, hainbeste, bai, azkenean... Hori da, lana, hori da. Hori da saltxa, daukaguna. Bai. Nik beti diot hemen dagoena pixkat saltxa guztoko duela, ez dagoela... Bai. Ez dugu atortza antolatu nahi, baina atortzun dagoenak nik uste eta hori ikusten duzu ere gogoz egiten duela, elkartasunez eta gogoz, eta saltxa horrek bixigarri pixka bat ematen dizula, eta niretzako bizitzako esperientzia politenetako bat da atortza antolatzea, eta urtero ikustea, jendea, karpa jendez beteta, eta hilaletako lanak dira, eta esan dut, aserre batzuk, eta ikamikak. Bai, desgaztea momentu batean, baina gero beste horrek guztiak ez pixkat. Esatu dut, azken guk gai konkretu batekin lan egiten dugu, presoen gaiarekin, zenideen gaiarekin, eta tortxun zaude lanez oraino urduri, aser, ez dakitze, eta tortzen zaizu zenide bat eskerrak ematera, eta esatu zu. Akabo. Merezi du, horrek niretzako azkenean, emaitza urte batzutan hobe izango da, urte batzutan okerragoa, baina uste dut lan horrek merezi duela, eta azken finean horregatik gaudela. Hori da, bai. Lan horrek fruituak ematen dituela. Bai, emaitzak ematen ditu, eta horretan sinisten dugu, ez, bakoitza berean, ez. Hori da. Jarraituko dugu, lanean. Bueno, bikote, ze ongi, ni behintzat konbentzitu nazue, dagoeneko agendan apuntatu ditut 2 egun handiak, eta dudari gabe han izango naiz. Zuek zer moduz ikusi duzu ezun burua gaur hemen? Ongi dago ezagutzea Nafarroainez barrutik ere, eta pixkat... Badugu amankomunean gauza asko, atzekaldean ez, agian ikusten ez diren gauza asko ez. Bai, azkenean nahi duzu lana, elkarlan hori eta... Gauza askotan elkar ulertu duzu ez da, eta... Bai, identifikatzen dugu ez, bakoitza berean, baina, bai, baditugu antzekotasun asko. Antzekotasun asko antolakuntza hortan azkenean. Mila esker hemen izateagatik, Euskal Citin, Xaloa Telebistan, eta zorte hon zuen jaialdietan, eta ikusiko gara bertan, ongizan bitartean. Mila esker zuei. Lagunok saioari amaiera eman beharrean gauden, Eneida eta Aitorrek eskaini diguten solasaldia guri bezain interesgarria iruditu zaizuelakoan, ongi izan eta hurrengo saiora arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.